Nik zako neban lekitxon on ingurute edo ayuntamentuak eban aparka leku bi handizak iureun kotxintzako da asmoa zan lekitxotik trafikua ez pasateko ezan hori. Bueno, honeaz parkinaz, horrek ez dugu ez darako be. Ze parkina aminetzen bada, garpizotik urruna daudez, trafiko guztia gertu etorriko da. Mendixara, azizkea, alperrik izan da. Diputazioak hainbeste diru gaztaban, horretan, da hone zer da ba, horre diruak hain krisia ondizia onda ez tabela baldizio ez darako be. Ni pentsat dut, koordinazio handizioan bidala, diputazioak hau zerizo sartun bidabela, zen lehen baimen emon baban horrek proiektuak etxeko lekitxon, honezin jau emon baimena beste parkin bat aminetzeko, da area zaztuteko. Eta gero, honen urbanizazioko mantenimentue eta infrastrukturak eta horretanok udaletxin ganera datoz. Farolak, azerak eta horretan. Eta udan hilebiko denporadarako bakarrik. Eta ganera bildu behintzet ez da horren favoreko da, eitxik bai, baina beste mota batko eitxiek. Etxe sozialak eta errenta bajuko eitxiek, gaztiek, sobretodo, eukida izen aukerie horrek eitxiek erosik eitxeko. Eta ganera, nire ustez, eta gure ustez, eitxiek bai, hemen Karraspizio inguruen egin, baina holakuak errestasun gehiago eta errezi eitzeko aukera gehiago emozan horrek eitziok Eliza inguruen nukleuen egin eta gero plazan bizizi hartu da izen errizek. Ze hemen Karraspizioen bai, udan da bai, baina nik uste dut bigarren eskuko eitzien aukeri dela hori ez danak dauken aukeri etxe merki hauek eta zekibli hauk baino hori. Eta bertan errizen egin ezkerun lehen esan dutena han plaza inguru indartu da umiek eta gaztiek eta zarrak eta urteteko. Baina hemen mendizeatik eskara etorreko lekitxora, ona plazara, ganera gota lau etxe eta kanpotarren txoko izinu bizan. Hori argitzek ladu da. Eta gero proiektuek, ibilibideak gara, informazio eskatzen, kalzadoraz beti eta zakakortzuaz lantzerik edaraten, eskatu indizu eta hori eta beti, aukeri baukuzu ikusteko proiektuek eta informazio guztize udaletxien, baina jumizara bertara da mesedez eta, ez da politika argiri neure gure ustez, ez da argirik eta klarurik eta ganera kolaborazioarik tintonik ez udaletxien partez da entzun be horreri bildukuari hainbesterik ez. Egin dugu eta boste aparkalekuk ez dau inundipe konpontzen. Da ganera, hemen kosta inguru eta ondartzak eta diputazioiek gestionetetxu. Aparkalekuk eta horrepe gestiono doizela, baina beste modu batera. Transporte publiku, autobusek, gero lekitxon behi bezan, horra aparkapentu pilo bat. Lekitxoko erritxik trafiku espazetako. Eta nundi pasabida horretan horra aparkalekure poteko. Lekitxotik, orduen arazuek, ez dutxo zinundipe, neure ustez konpontzen horrek, ze horrek jotxe guztizok, eta gero, klaro, 125, goizoko bederatzezetako, okupeten dizenien, beste guztiz ezerren bidabe. Ondarrura arteko kolak eta arazuek, betiko arazu, ze horrek inundik ez dago, beste modu batera enbilitzateke hori gestionau, eta galera, beste diputazioek eta beste instituzio batzuk hori hartute. Ze, klaro, trafiko hori publikua, autobusak edo handik kanpora, lekitzutik kanpora aparkaleku pilo bat izan. Egin zen, zaiez bide ikaragarrize. Egon ziren horrekin, Desmontiek eta Ibezenakin, eta hon zer, osterabe aurrek udan hilebiko temporadako sortu bidabez osterabe, horreko problemak ez asko be.
Da, horrek ez da soluzionetan, inundik ez hori klaru eta argi da. Ganera balitzak aparkaleko handi bat, baina 125 kotxek da, ona datozen den 100%. Gentina. Jota kotxe bako txin lau etorriko litzak ezela ez dizen etorten, 500 lagun. 100%. Orduan ze konpontzen da. Honek ez da konpontzen, beste bide batzuk erabili bidea. Transporte publiku, etxe barri, berritxutik eta autobusek ikitzen da beze ekarteko jentie. Orduan hori de bidea. Bizkai busepe ordu puntetan, da beste autobus gehiago pintxie edo... Horri, parking biza lekitzonetxeko espropien zan. Hainbeste jente galduen euren hortuak, eta ez beste aukerarik ez daken emon eugari. Hemen barriz ez dago espropiaziorik. Hemen da nada libre. Jaibugar izan dutxe, tureke bat emongo txela. 24 etxeko, bibiende etxeko, parkinen ordez. Han legitzon espropiazioen bazan, ez da izi haitzik hemen ezileken barlin. Justizaz, danentzako da legez, danentzako izan barlina. Han espropiazioa, mendizan bebai espropiazioa. Hau proiektu gau, da, bueno, promotora edo interes pribau teren lurre bakarrik hartzen dago, ez da udaletxetik urten da bena, promotore batek atara ban, da aprobetxean gestora bat eula, garrizek aukeratu bako gestora bat, eta azkanengo egunetan onartu ben. Pentseta gendun, gero udaletxe barrezek, igual beste zehozerrengo bala, baina ez, berau defendi duten dauz, nahitxe jakin disparate badala. Horrek etxiok, aparkalekun ordez, 24 etxe barri ingotxu. Batik ez babestu hemen ganera herritxik kaskotik kanpo, biharreztizen leku ben. Normalien, aparkaleku bihar balitzak ebe, espropia bitxen da lurre eta punto, ez? Hemen, aparkaleku, onpontzen ez da ben aparkaleku bat etxi, egon zek ez dut erabelu. Orduan hemen ez dakit ze interes da hon edo zer da hon, baina ez da normala. Ez da normala, egita ben bidi etxi. Aki hau bat gestorik diputazioen lagun edoko zela, eta erabiliko da zela armak hau aurrera egiteko, baina hau ez dago nundik urperik. Era honetako proiektuetan ingurumena izaten da kalteatuena betik altzaile. Kasu honetan bata, ingurumena afezio zuzena eta okerra dauko. Hau da, batetik horre zegoen jardin inglés deritze jakon basotxe hori, momentu honetan desagertu da, eta zegaiti dau. Geldik eta izilizilean, mosten izen nabelako horri egon izen dien zugai berezi guztu. Segaitik ben mostu izen dabe, proiektu honetan hori balego jente eta bizirik, baso hori guztiz babestute egongo zoan mai hori eta beren ingurue eta proiektua guztiz hankaz gora hori alderdi batetik eta beste alderditik kontun izen bio Euskal Herria oso lur bitxi dut. Eta datugun lur apurroi aldan moduen eta aldan onduen babestu behar dugu eta gainera planifikau behar dugu. Eta planifikau bigu irizpide sostengarri batean. Hau da, ezin duguna da, pentsau, lur bitxi dakugula eta herritxik kanpora atara etxe bizitza barriz. Herritxik kilometro bire aldendu eta baserri lur barrizeko okupatu. Hau da, era guztiz agresibua lurre erabilerea. Oso agresibu da, denbora gutxin lur konsumo asko egiten dugulak. Eta horregatzi gure ikuspunto da beti be, ikuspunto sostengarri zea. Hau da, hasi, herri barruen dagozen utxunek beteten eta polike zabaltzen gun biherri zen eskero. Baina onartu ezine da, herri zen leku izan eta beste inguru batutan beteten. Hemen ez dakozu denda bat, ez dakozu okindegi bat, ez dakozu... Hemen bizitza ezin dozu egin. Orduan, argi dago, etxe bizitza honek ez dirala bizitzeko. Horretarako badakozu lekitxo bat, horretarako badakozu mendiza bat, eta lekitxo nero mendiza badagoz etxiak, dagozena utzik, etxiak, dagozena barriak, horretarako. Orduan, hemen
berez eraikitzia horrelako monstruosidade handi bat, ez dako zentzurik, gaina ez dute dutzu, bai, ipiniko txugu parke poli-poli bat aurrian. Parkea hemen dakot, ez dut behar parke artifizial bat, dakotenean dakotenean natura bere horretan. Eta ipiniko txugu parkin bat. Nik ezke parkinak ez dut behar, nire dut herri bat herritarrentzako, herritarren gantek egin daudan. Herritarran ninaz, bioinen gainean aldazen emili gora eta bera. Ez dut nahi kotxiak, ez dut nahi... autoentzako izatea gure inguru hau.